Mila bederatxireun berroiko azaroaren amarrean, artetak jakin zuen bere lagun minetako bat fusilatu egin zutela. Pentsatu zuen, onena mendialdera joatea izango zela. Zaratarik urrun, mina pasatzeko. Tranbia hartu zuten horretarako zenare mazteek. Iztripua izan zuten. Artetak hilzorian notatzo bat idazteko hastia izan zuen, familia agurtzeko. Gero hilegin zen, eriotxari egin nahi zioniez eta eriotxak gutxien espero zuen tokian arrapatu zuen. Nora joan, antxe hilko zara esaten du gure amak. Hildakoaren gorputza ikustera joan zen lehenetakoa indalezio prieto izan zen. Ura ere, Mexiko baitzen garai hartan. Benetan miresten zuen prietok arteta. Prieto eta artetaren arteko gutunik ez dago, denak errezituzten. Abiazio frankistak Bilbon egindako bombardeaketei erantzuna eman nahian eta etzipenari eutzi ezin da, Bilboko kartzelei eraso mila bederatzireun hogeita amazazpiko urtarriaren lauan, arratzaldeko bostetan. Kartzeletan zeuden preso nazionalak hil nahi zituzten. Kartzela hoietako bat zen larrinagakoa, agintariak alegindu ziren oldarra geldiarazten, baina berandu egizen. Eunka lagun hil ziren arratsalde hartan. Larri nagako kartzelan preso zeudenetako bat aitona liborio zen. Bere gainera hildakoen gorputzak bota eta haien azpian eskutatuta egin zen. Eskutatu egin zen. Alaze libratu zen eriotsatik. Gero, nahazmendu hartaz profitaturik, ies egin zuen begoñatik mendira. Begoñan gora zijoala, berarekin batera iesi zijoan Jose Luis Meller izeneko gizonta tarbat, tiros jozuten. Liboriok ura bizkarrean hartu eta eraman egin zuen toki segurura.